Gipuzkoako Foru Aldundiak 2020 urtean biribilgune bat berritu zuen, horrek asko erraztu zuen poligonorako sarbidea, eta aurten edo aurreko urtean 2024ean azkeneko hilabetetan aurrera eramandu proiektu bat oso importantea poligonoarentzat eta gure lehiakortasunarentzat, asko errazten duena pieza oso handik kanpora ateratzearena. Ahalbidetu duena, pieza oso handik, segurtasun handikin ateratzea, eta aldi berean ere pieza berriak orain arte egiten ez zirenak bertan ekoiztu eta merkaturatzea, merkatu berriak lortzeko aukera eman duelarik. Eta pauso benetan importanteak dira, poligonoari begira eta aldi berean ere Itziargo auzo udalari begira. Izan ere, hemen herritar asko pasatzen dira bertatik eta hor ere egin dira beste esku hartze batzuk, besteak beste espaloiak zabaltzearena eta bat. Gipuzkoarentzat ezinbestekoa delako lehiakortasunean ere aurrera pausoak ematea eta horretan ere gure esku dagoen guztia egitea, hori delako etorkizuna, hori delako etorkizuneko lanpostuak eta hori delako ere bermatzea gure lurraldearen etorkizuna, lehiakortasuna eta ongizatea.